Screencast azalduko duguna da Antxon Riez eta Igor Blanco garatzaile garatuten aplikazio berri bat. Aplikazio honetan, beraien kasa, garatu dute programa bat, gure Gipuzkoara argazkiak taldeka egiteko aukera izan dezagun. Aplikazio hori denon eskuragarri jarri dute interneten eta Screencast honetan azalduko duguna da aplikazio hori nola jetzi gurron edarera eta nola egin dezakegun argazki taldeak gure Gipuzkora igotzeko. Argazkiak banan orain daukagun bezala igotzea neketsue bai da. Implementatzen ari gara denentzako alako tresna bat, taldekako igoerak egin ditzagun, baina bitartean Igorrek eta Antxonek garatu duten aplikazio hau eskuararri daukagu eta nola erabiltzea daukagun azalduko dugu. Beraz, egin barokagun lehenengo lana zera da. Gure Gipuzkoako aplikazioa, gure Gipuzkoarako balio duen aplikazio non dagoen, interneten non dagoen joan eta bertatik jetzi. Igorrek eta Antxonek aplikazioa SourceForgen alojatu dute eta bertan 3 plataformentarako bertsiak eskuragarri jarri dituzte. Bai Windowserako, Mac eta GNU Linuxerako. Hemen egiten ari garen screencast hau Ubuntu batean egiten ari da. Ubuntu 8.04 bertsio zahar batean egiten ari gara. Orduan, guk behar dugun aplikazioa jeiz daukagu. Igorrek eta Antxonek 78 bitetako plataformetarako bertsioak eskuratu dituzte eta download now zapalduz, deskargatuko genuke 2,2 mega baino besterik hartzen ez duen Java aplikazioa. Java lenguaia erabiliz garatu bai dute aplikazioa. Jabein gure ordenadorea jetziko zaigu hemengo karpeta konprimatu hau bezala. Kasu honetan tarjez eta bada. Windowsen aldiz, zip estensioa duen karpeta konprimatua izango da. Berau iki eta berau deskonprimitu ondorenen, izango dugu nik hemen erro karpetan jetzi dut eta bertan deskonprimatu dut eta izango du izen bera duen beste karpeta, Linux GTK 32 bit. Eta hemen iniciar.sh abiatzailea, ejecutadorea izango dugu. Osondo, iniciar.sh irikitzen, osondo. Orduan, ejecutatu iten dugu. Iniciar.sh hori. Eta aplikazioa irikitzen zaigu. Irikitzen zaigunean pop-up lehio bat irikitzen zaigu esanez ohar batekin. Imposible konektar con gure Gipuzkoa. Zer da hemen gertatzen dena horregatik eman digu aratzao. Berez guk hemen argazkiek igotzeko gure Gipuzkoan sortuta daukagun kontuarekin kontaktua edo zubi lana iriki baraukagu. Horretarako gure kontuko API key edo API gakoa behar dugu. Orduan, zer da API key edo API gakoa? Hemen ikusten zuen olaz, eskatze egiten erabiltzaile izena pasaita eta jabe. Hemen jarri beharko nuke guan egiptu dudan API gakoa edo API key hori. Zer da hori? Erabiltzaile guztiek, gure Gipuzkoako erabiltzaile guztiek daukagu, kasu eta ni hemen sartu naiz Gipuzkoa kultura bezala, danok daukagu API key bat. Bertan erabiltzailearen profila, Gipuzkoa kultura, emaila eta API key sesame. Hemengo API key hau aldatu egingo duguk, alegia bakoitzak bere izan dezan, hemen agertzen den API key hau erabiltzaile guztientzako berbera da. Eta ez da oso egokia denek API berbera izan dezaten, hori hurrengo bertsioan aldatuko dugu hartara bakoitzak bere API key bakoitza izan dezan. Orduan, hau kopiatzen dugu, kopiatu, zuzenduko gara gure aplikaziora, sartatzen dugu, itxatzi, usuario,
eta Pasahitza. Hemen Igorrek eta Antionek guendik hau hobetzeke daukate, eta hemen nik idatziko duan Pasahitza, dala berez Gipuzkoa kultura erabiltzaien Pasahitza agerian gelditu da, baina, pentsatzuko zuten bezala, ez da Pasahitz egokia, ez ja berez aldatuta egongo da zuek hau bideo ikusten dezuten erako. Orduan, aceptar. Orduan, ez da ezer gehiago gertatzen. Vale, nila aplikazio konektatu dut nire gure Gipuzkoako kontuarekin. Orduan, orain zer egitea daukat argazkiak gure Gipuzkoara igo daitezen. Joan naiz nik argazkia dauzkaten lekun batetara. Demagun, badiez hemen digitalizatuak. Hemen dauzkat, por ejemplo, hau bideo bat da, hau ez. Demagun nik hemen dauzkat, 10 argazki dauzkat. 10 argazki dauzkat, eta 10 argazki benik danak banan igotzea oso nekatua da. Ageriko da oso nekatua da argazki hauek danak banan igotzea eta jarraian deskribapena jartzea taldeka igoko ditut. Orduan, hartzen ditut odanak eta hau ez du jartuko, hau bai, eta listo. Orduan, hemen oinarrizko datu batzuk idaztea dauzkat. Nik bai euskaraz, edo bai gaztelaniaz. General, ze lizentzi mota nahi dut. Creative Commons etako 6 artean zein, copyright, non-copyright restrictions con oficio de derechos de autor. Demagunik, hauei, argazki guzti hauek nik atea ditu dala, hau adibide bada, alegi hemen dauden argazkiak bakoitza jatorri ezberdineko dira, baina demagun, jatorri berbera dutela, eta lizentzi berbera jartzen diet, eta hemen, fotografo, jartzen ditik bat. Adibidez, Robert Capa. Demagun, Robert Capa argazkilariak Donostian hartutako argazkiak dira. Donostia, kontra, Gipuzkoa. De acuerdo. Jarraian, euskaran, titulo. Kontzako argazkiak. Eta hemen, testu bat idatziko nuke, deskribapenean. Bai euskaraz edo gazteleraz bere beste. Baia de la Concha. Hemen nik nareten testua idazten dut, sondo. Bale. Ta nik guain, hau da, benetan eroso egiten duena tresna hau da. Aukeratuta dauzkadan argazki guztiek zapaldu, eta denak, hemengo goiko karratunetara eman ditut. Eta hor, askatu, eta beraiek hasiko dira igotzen. Tira, honek denbora bat emango du, hemen nik 8 argazki baino ez ditut igo. Igotzen dijoazten bitartean, hemen go lehio honetan, agertzen pasatzen joango dira igotako argazkiak. Soberan dago esatea, argazkien kalitatearen arabera, pikoaren araberako igoerak izango direla. Eta ez dauka beste ezer gehiago, jarraian argazki hauek gure Gipuzkoa kudeatzen dugunok erabiltzeik iotzen dituzten argazkiak ikuskatzeko daukagun profilan ikusiko ditugu, eta beraiei okeia eman ondorenen baina denen eskuragarri izango dira. Gero jarraian argazki bakoitzean pertsonan bat
kontestu bat, informazio bat, espreski jarri nahi badugu, argazki horretara joan beharko dugu, batez ere geokokapenaz ari garenean. Baina bentsat argazkiak modu masibo batean taldeka igotzeko aukera eskaintzen digu Antxonek eta Igor Blankok landu duten tresna hau. Eta zer gutxi gehiago, beste inongo zalantza ohar galderarik izango bazenute, kaso egin blogen.